Herritarrekin eta gizarte eragilekin ideia trokaketa eta eztabaida dinamika bat burutu ostean, Euskal Herria bildun ageriko egin zaigu, Nafarroako eskuinak zuzendotako ziklopolitikoa politikoa amaiera jo duela. Indar eskertear progresista eta abertzaleok barneratu, du, barneratu behar dugu, uponeren kudeak eta kaskarraren ondorio lasgarriai, konponbidea emateko dugun ardura. Politika egiteko, modu berri baten oinarriak lantzeko ordua da. Horregatik, gaur, Euskal Herria Bilduk estabeida, estabeidara irekitako proposamena aurkezten du. Nafarroak aldarrikaturiko sakoneko aldaketa prozesuari bultzada emateko baliagarria izan dena, izanen dena. Proposamena lantalde batek eratu du. Lantalde horrek eragile sozial, politiko eta sindikalekin harremanetan jartzeko eta edukiak adosteko erantzunkina erantzunkizuna izan du. Badakigulako aldaketa akordioaren eta adostasunaren bidetik bakarrik etorriko dela eta nafar gizarteko gehiengoaren iritzi eta beharretatik abiatu beharko dela. Tenemos un compromiso claro para que el cambio político en Navarra sea una realidad. Un cambio que vaya mucho más allá de la alternancia, de un mero cambio de nombres o de caras, un cambio verdadero, integral, inclusivo, que genere nuevas formas de hacer política y que dé un vuelco a la actual situación económica, social e institucional. En junio, como recordaréis, presentamos públicamente los ejes del cambio, los contenidos fundamentales para profundizar en el cambio político, social y dar respuesta al clamor de la sociedad navarra. Creemos que esta propuesta inicial se puede desarrollar en torno a un decálogo que hoy queremos trasladaros. Este decálogo es una propuesta abierta, una invitación a la participación, a la aportación al debate y al consenso con toda la sociedad y los agentes políticos y de toda la geografía de Navarra. Pasamos ahora a detallaros a continuación el decálogo en el que estamos trabajando. Lenengoa, política económicoan muturreko aldaketa, iru Segundo, compromiso firme de actuar con total transparencia en la gestión pública, investigando y depurando todas las responsabilidades en los casos en donde las hubiera. Para ello es necesario la auditoría externa, sobre todo en la gestión no contable del Gobierno de Navarra. Impulsaremos una, la creación de una comisión de investigación sobre la Caja de Ahorros de Navarra, tomando las medidas. correspondientes contra la corrupción. Irugarrena, osasungintza publiko, unibertsal, doako parte hartzaile eta prebentziozko babestua eta indartzea. Gizarte zerbitzu publiko, doako eta unibertsalen alde jardutea. Egungo desberdintasun sozial gainontzekoa eh, xedez gain ditzekoa eta etxe bizitza du, eh, duina bat izateko eskubidea bermatzea. Cuarto. Una nueva organización del territorio que respete e impulse la autonomía municipal como motor de la vida política en Navarra. articulando mecanismos de participación en la política municipal, en la toma de decisiones sobre las grandes infraestructuras, política económica y política general. Para ello es necesaria una nueva regularización de las competencias y la financiación de las entidades locales. Asimismo, es necesaria la paralización de las grandes infraestructuras y adoptar medidas para proteger el medio ambiente y potenciar el desarrollo sostenible. Bosgarrena, euskera errespetatu eta bultzatzea. Nafar guztion hizkuntza giza eta gizarteak eginiko eskairak kontutan hartuz, Ofizialtasunaren eta Normalizazio Lingüistikoaren Aldeko bideari ekitea. Orretaraco, Aimbat, Escubidea, Bermatseco, bermatzeko elarasitako Gomendioac, Bete, Bearco, Dira. Sexto, reconocimiento del carácter estratégico de la educación, buscando acuerdos amplios y trabajo en común con la comunidad educativa y garantizando las necesidades del profesorado y los alumnos y alumnas, así como su estabilidad en todos los niveles educativos. Zazpigarrena, zazpigarrena gizarteari beharrezkoa beharrezko behal, baliabideak eman. Emakume eta gizonen arteko berdintasuna egia bihurtuko duen eredu baterantz aurrera egiteko. Politika publikoen diseinuan emakumeen partaide, partaidetza anitza sustatu. Eh, octavo, defensa firme de las competencias de Navarra, garantizando una actividad política sin injerencias externas y con pleno respeto de las diferentes sensibilidades a la diversidad identitaria y a la realidad plural de la sociedad navarra. Analizar y replantear las relaciones que Navarra debiera de tener con la comunidad autónoma vasca, con Ipar Escalería y con el Estado. Nafarroko instituzio e, eta estamentu publikoen demokratizazioa. Sistema parte hartza, e, hartzaile bat lortzeko beharrezkoa, beharrezkoak diren erreformak onartu. Herritarrei eta <coughs> eragile sozial, kultural, ekonomiko, politiko eta linguistiko ugariei hitza emanen diena euren egunerokoan eragiten duten gaien inguruan. Iparar e terminar la décima Nafarra debe ser parte activa en el proceso de pacificación y normalización política, aportando su visión sobre el camino recorrido y, sobre todo, el camino que nos queda por recorrer.